Gaur elkartu gara hemen prentsaurreko honetan adierazteko elite ekonomiko eta enpresarialek sustatu duten HTren aldeko plataformaren aurrean, benetan herritarrok ez dugula abiadurak handiko trenik nahi. Eta horregatik alor guztietako Nafarroko kolektiboetatik egin nahi dugu ekainaren 13an ekitaldi bat Udaletxe ondoko Burgoseko plazan, adierazteko hori, HTak herritarrontzako kaltea baino ez dakarrela, eta hori gero eta gerikoagoa dela gaur egungo mundu mailako testuinguru honetan. Eta horri lotuta ere, eta bultzada emateko jasotzen ari gara Nafarroa osoko kolektiboen, alor guztietako kolektiboen atxikimenduak. Bai herri mugimendukoak, bai kulturalak, kirol arlokoak, eta bar. Eta, animatzen zaituztegu guztioi zuen taldeetan gaia komentatzera, aurka bazaudete bat egitera, eta ekainaren 13an, 12etan Burgoseko plazan ikusiko gara, Iruñan.